Hemen egon ziren enpresa, esango dut. Zean fabrika de bicicletas, hori zerien trenbira neurrien egon zela. Gero trenbiran hostien telefilerizia, gero bestie zera gehiago bazenak maizek eta txaparron talerra. Hori maizek eta zelan zan, fornikan azultu nintzen. Fornik, ez da. Egon zan beste fundizio bat, zer hemen esate berrizien ez zala egon kapu popula bakusurra. Egon zan fundizioen albuen, kapu popula. Hau gerua izin zan. Bai, hau gero ostekoa, ez da. Da, hori fundizioen aparte, egon zan bolintxun anaiek, egon zuen amezoa, tonelere amezoa, niak etorri zan lekuen biuda Kastelo Urrutia, zelan da, padure txiki, zer gehiago egon ziren. Bai, zuok etorri zinen erako bere jaba egozan orduan taller batzuk berri zen. Egon ziren, bai. Gero, zera, limuna fabrikia, hori egozan,